Hizkuntza politikako sailburu ordea, hizlariak, agintariak, lagunok, egun on guztioi eta ongi etorri Bilboko etekin topaketara. Gaurko saioa aurkezteko, hemen gaude Zele Olaizola, Kutxabankeko berrikuntza zuzendaria, eta ni neu, Álvaro Parro, Bizkaiko komunikazio arduraduna Laboral Kutxan. Bi erakunde hauen izenean eta antolatzaile guztien ordezkari gisa, eskerrak eman nahi dizkizuegu bertaratu zareten guztiei. Etekin zikloa finantza erakundeen arteko elkarlanetik sortutako ekimena da, eta bere helburua da ekonomia, finantzak eta eraldaketa joeren arteko elkargune bat eskaintzea. Gaurko saioa urteko 3. da. Donostia eta Gasteizen egindakoen ondoren, gaur Bilbon amaiera emango diogu 2025 eta 2025 edizioari. Eskerrik asko. Kutxabankentzat ore bat da, adimen artifiziala etorkizun lehiakor baterako jardunaldia babestea. Eta niretzat ere plazer bat da gaur hemen zuekin euskaraz adimen artifizialaren inguruko hausnarketa honetara gehitzea. Gai honen inguruan 3 hizlari izango ditugu, adimen artifizialean adituak, bakoitza bere lan esparruan, eta ikuspegi osagarriak eskainiko dizkigute. Alex Etxeberria, Adi Atlantic Data Infrastructure zuzendaria, datu azpiegituren inguruko ikuspegia ekarriko digu. Amaia Inurriak, Fagor Arrasateko negozioari aplikatutako adimen artifizialaren arduradunak, industria arloko esperientzia eskainiko digu. Elisabete Garziak, Eusko Jaurlaritzako eraldaketa digitaleko zuzendariak, sektore publikoaren ikuspegia eskainiko digu. Ekitaldia bera, Nerea Reparaz moderatzailearen gidaritzapean izango da, eta berak dinamizatuko du hizlarien arteko elkarrizketa eta eztabaida. Mila esker danori zuen gogoetak gaur hemen gurekin partekatzeagatik. Hausnarketa pare bat partekatu nahiko nituzke zuekin. Lehena, adimen artifizialaren ingurukoa. Zergatik adimen artifiziala? Badira beste teknologia eraldatzaile batzuk ere. Quantum teknologia Donostian jarri berri dute munduko 3. ordenadore garrantzitsuena. Blockchain teknologia ere eraldagarria da. Balioa modu ezberdinean gorde eta partekatzea ahalbideratzen du eta. Baina teknologia hauek ez dute gaur egun adimen artifizialak duen heldutasuna. Teknologikoki, juridikoki, eta hortaz ez dago gaur egun guk poltsikoan ala gure enpresetan barneratua dugun haina. Gero eta presentzia handiagoa du adimen artifiziala gure eguneroko bizitzan, eta sektore ezberdinetan eragin izan dezake. Enpresa asko ari gara gaur egun adimen artifizialaren prozesuan burubelarri lanean ari garenak. Tamaina, sektore, kokapen
eta gainerako ezberdintasunak alde batetara utzita, denek daukagu gure enpresa adimen artifiziala klabean berplanteatzeko aukera eta beharra. Eta eraldaketa ez da soilik teknologikoa. Estrategia argia behar da, gobernu sistema irmoa, datuen kudeaketa zehatza eta nola ez, pertsonen ekimena eta jarduna. Zaiena lehen urratsa ematea da, bidea luzea da, txipi txapa ekingo diogu bideari. Eta azkenik, etekin topaguneen ezaugarria bera euskara denez, aipamen berezia egin nahi dugu euskara bera adimen artifizialaren arora egokitzearen beharraz. Hizkuntzen aberastasuna erabileran dago. Hortaz, euskarak adimen artifizialaren arora egokitu beharra du. Eta horretarako, ere, estrategia argia, determinazio irmoa eta agente publiko eta pribatu askoren arteko elkarlana beharrezkoa izango da. Euskorpora ekimena izan daiteke guzti honen adibideetariko bat. Zure hitzekin jarraitu zele, adimen artifizialak sektore guztietan du eragina, eta bereziki nabarmena da gizartean eta enpresetan. Teknologia honek lan egiteko moduak, erabakiak hartzeko prozesuak eta zerbitzuak eskaintzeko bideak eraldatzen ari da. Enpresentzat, adimen artifiziala berrikuntzarako aukera da, prozesuak optimizatzeko, bezeroaren beharrak hobeto ulertzeko eta, zergatik ez, lehiakortasuna indartzeko tresna. Baina horrek erronka batzuk ere dakartza. Ezagutza teknologikoa eskuratzea eta eguneratzea. Inbertsio estrategikoa egitea, epe luzeko ikuspegiarekin. Etika eta gardentasuna bermatzea. Datuen erabileran eta erabaki automazitatuetan. Eta batez ere pertsonak erdigunean jartzea. Prestakuntza eta egokitzapena sustatuz. Gizarte osoarentzat adimen artifiziala aukera da bizi kalitatea hobetzeko. Baina horretarako beharrezkoa da ikuspegi inklusibo eta arduratsua izatea. Amaitzeko, adimen artifiziala delako eraldaketa prozesua ilusioz, baikortasunez eta itxaropenez ekin beharreko bidea da. Etorkizuna ezberdina izango da, baina ez du zertan okerragoa izan beharrik. Hein batean, gure esku dago. Eskerrak eman nahi dizkizuegu hizlari horiei, bertaratu zareten guztioi, gaurko topaketa hausnartzeko, inspiratzeko eta ideia berriak partekatzeko aukera aproposa da, gure asmoa eztabaidarako eta harremanetarako gune bat sortzea da, eta horretarako saioaren ondorengo mokadutxoa aitzakia borobila da, elkar hitz egiteko eta gure arteko sare profesionalak sendotzeko. Eskerrik asko. Ea ba. Egunon guztioi, Eli, hementxe, Alex eta Maia. Bueno, egunon guztioi, eta ongi etorri eskerrik asko etekin ekimen honen hirugarren eta azken saio edo solasaldi honetara hurbildu zareten hoi, eta gaur emozioa bezain beste errezelo sortzen duen gai baten inguruan arituko gara, adimen artifizialaz ari gara, hitzaurretan dagoeneko aurreratu dugu noski, eta hoxe gaurko hizketaldiaren goiburua, etorkizu lehiakor baterako adimen artifiziala, erronkak eta aukerak ikuspegi anitzetatik. Tira, bizi dugun garai honetan esan dezakegu adimen artifizialak etorkizuneko promesa izateari utzi diola, eta presente dagoen errealitate bat bilakatu dela gure industria, gure zerbitzu publikoak eta oro har gure bizimodua eraldatzen ari dena, ezta? Eta aldaketa hau ez da neutroa edo automatikoa, berrikuspena eskatzen du, ardura dosi handia eskatzen du, eta elkarlana ere, eta ez dut elkarlanaren kontua gai hau argita garbi ikusiko dugula gaurko solasaldian. Puntu honetan ekarri nahiko nuke Amara, SRI Nazioarteko Institutuko Zientzialariaren aipu bat, eta esaten du, joera daukagu teknologia baten inpaktua gainbalioesteko, alegia balioak kentzeko epe laburrean
eta aldiz gutxiesteko epe luzean. Tira, hausnarketa honek bultzatzen gaitu pentsatzera, esango nuke nobedadetik eta beldurretik edo errezelotik aratago, ezta? Planteatzea nola nahi dugun teknologia honek, adimen artifizialak, parte hartzea lehiakorra eta inklusiboa izango den eredu batean, eta batez ere Euskadiren beharretara eta Euskadiren identitatera egokituta izango dena. Tira, berehala egingo ditugu aurkezpenak, baina hasteko eta behin ze hiru ardatz izango ditugun, ze hiru gai potolo izango ditugun, aurreratu nahi dizuet, adimen artifizialaren aukerak Euskadirentzat izango da lehenengoa, bigarrena implementazioaren erronkak izango da, eta hirugarrena, baina oso garrantzitsua eta potoloa honako hau ere, elkarlan publiko pribatua. Gaur gurekin dira, solasaldi honetan parte hartzeko, oso ibilbide anitzeko edo desberdineko 3 pertsona, esango nuke, baina sakonki lotuta daudenak aldi berean Euskadirentzat estrategikoak izan daitezkeen ikuspegietatik, ezta? Elisabete Garzia, Eusko Jaurlaritzako eraldaketa digitaleko zuzendaria, egunon, Elisabete, esan dugu, politika publikoen paperari buruzko ikuspegia eskainiko digu, eraldaketa horren gakoak ere emango dizkigu, gurekin da ere bai, Alex Etxeberria, Adi Atlantic Infrastructure Data Center Euskadiko zuzendaria, datuen inguruko galdera desente dauzkagu, Alex, zuri egiteko, aspektu hori ere oso garrantzitsua delako adimen artifizialaren gai honetan, eta hirugarrena, Amaia Inurria, Fagor Arrasateko negozioari aplikatutako adimen artifizialaren arduraduna, egunon, zuri ere, enpresaren mundutik guzti honen benetako aplikazio hurbilduko digu, ez da adibideak akaso emango dizkigu hori beti izaten delako interesgarria, batzutan hain goian eta hain handi ikusten dugun gai horietan lurrera etortzeko. Tira, esan dugu, adimen artifiziala ez da zientzia fikzioa, hemen dago, eta benetako palanka izan daiteke euskal eredu sozial eta ekonomikoa indartzeko, ez da? Baina galdera da, badakigu aukera horiek probesten besteek egin aurretik. Hau galdera nagusi bat da, baina joango gara gutxinaka galdera handi hau xehetzen. Eta hasteko eta behin pixkat izotza apurtzeko, galdera, orokor xamar bat ere egin nahiko nizueke, non uste duzuen zuek eskaintzen dituela adimen artifizialak aukera gehien Euskadirentzat, ez? Eta ari gara, datozen urtei begira, datozen 5-10 urtei begira, zeintzuk izan daitezke gure indarguneak adimen artifizialaren aplikazioari dagokionean. Elisabete, nola ikusten duzuzuk? Zaila da, kaixo, egunon lehenik eta behin, eskerrik asko gonbidapenarengatik. Nik uste 5-10 urtera begiratzea gai honetan konkretuki zaila dala, baina bai esango nuke gure fokoa garbia dala, eta azkenean nahi deguna da adimen artifizial aplikatua, desarrollatzea, garatzea, industrian ere kasua, baina orokorrean gure gizartean. Ez dugu konpetitu nahi modelo handiekin eta beste herrialde batzuen estrategiarekin, baizik eta gure datue nola balio erantzia atera eta datu horiek gobernatu eta datu horiei esker nola gure erabaki propioak hartzeko gaitasuna. Hori izango litzateke nik uste garatu behar dugun ibilbidea. Nola ikusten duzu kokatuta Euskadi zentzunetan, Ales? Beti bezala, datorrenari aurre egiteko beharrean, ez da? Nik uste berrikuntzak beti dakarrela gehiagoren behar hori, ez? Aurrerago egin behar hori. Nik hitzegin da, baino gehiagotan, eta behar bada horretara joango naiz. Adimen artifiziala nire ustez teknologia bada. Garrantzia eta eraldatzailea da digitalizazioa da. Digitalizazioa ekartzen dizkigun tresna guztiak, ez? Eta digitalizazioa dabil beti datuaren bueltan. Orduan, kontua da datuen bitartez nola eraldatu dezakegun, gure lana egiteko modua, gure produktibitatea, herri honen aurrera egiteko pausoak, ez? Nola erabili dezakegun datua fiskalitatean, datuak dauken balorea, guzti horren inguruan dauden erramientak dira. Gaur egun, adimen artifizialik gabe ezin dezu eraldaketa digitalari aurre egin. Hor dago kakua. Eta hor daude baita ere
gaur egun zenbait tokitan ikusten nahi geran porroten arrazoiak askotan ere. Ez baita askotan teknologia hartzen eraldatzaile bezala, baizik eta teknologia utza bakarrik, ezta? Eta entzun de lehenago, gaur eguneko teknologia dela. Guk nire kuadrilan Ibarren ibiltzen ginenean, ni azpitaren ez, baina Ibarreko kuadrila banaukan, eta antzeuden gaur egun nire adineko jendea adimen artifiziala hitz egiten genuen ere. Eta orduan, bide bat badara, eta horregatik esan teknologia dela. Gaur egun aldatu dena da, prozesatzeko gaitasuna, memoriak, eta baina teknologia hor dago, gari batean heldu zitzaion, gure fakultateak eta gure zentro teknologikoak beti egin dute lana adimen artifizialarekin, eta gaur dako guna da, erronka, horrei, beste buelta bat eman, baina beti eren ikuste dut eraldaketa digitalaren eskutik joan behar dela. Proba errorearen fase batean edo, Alex? Errorearen fasean gaude bai. Bueno, errore fase horretan egongo dira ideia interesgarriak ere ikasten ari gara. Euskadirentzat ari ginen, ez da, adimen artifizialak Euskadin izan ditzaken indarguneak, guretzat oso sektore garrantzitsuak dira, automozioa, energia edota 4.0 industrian, hor ze paper izan dezake, Amaia, adimen artifizialak? Bueno, nik uste dut garrantzitsua dela adieraztia, aldaketan disa emundauen teknologia dela adimen artifizial generatiboak, ez? Alexek esan dauen bezala, adimen artifiziala aspalditik garatu den teknologia bada, eta industrian sartuta zauen teknologia bazan, ez? Prozesu konkretutan, mantentzen lanetan, kalitatearen ikuskapenean, eta hor bazauen. Baina adimen artifizial generatiboak emunduzkun aukera da, abiadura, ez, teknologia hau inkorporatzeko gaitasuna, ez, eta gainera hori, badaz azpiegitura batzuk, ez, konektibitatea, hardware kontua be, GPU eta datu zentruetan, eta, horrek muten duzkun aukera da, askarrau edo planteatzia gauzak, igual oso epeluzera planteatzen zienak, ze proiektu oso potoluak zienak, abiadura eukitxia inkorporatzerako orduan, enpresa mailan. Amaia, zure kasuan, esan dugu aurkezpenean argi dago, zure lanpostua adimen artifizialari lotuta dagoela, zure enpresaren barruan, Fagorren kasuan, esan dugu, Fagor Arrasateko negozioari aplikatutako adimen artifizialaren arduraduna. Kontatuko diguzu zertan datzan pixkat zure lana zehazki, postu nahiko berria da, esango dugu. Bai, de hecho, postu ondion ez da guztiz definiruta, hortan gabitz, lanian gabitzen, azkenian perfil berrizak datozelako honekin, eta enpresak, daukien estrukturetan, nolako gauzak integratzia be, kosta bitxa jakulako, eta prozesu internoa dauko gulako. Baina, asko dator, nire lana norutz fandan evoluzionatzen, ez, enpresa barruan, eta, bani marketing mundutik nator, merkatuko bezeroen azterketa, eta zelan, saldu, ez, edo Fagorreko produktu eta zerbitzuak ulertziana zeintzuk dien bezeroan beharrak bezelan betetzen dabien, betetzen dabien. Eta, hortan, prozesu bezala ulertuta, eta asko arlo digitalera lotuta, prozesu bat bezala ulertuta, prozesu horretan adimen artifizialak asko lagundu alduzku. Eta hasi garaia, erramintak tresnak integratzen, prozesu hortan eraginkorragoak izateko eta rekurtzuak hobeto erabilial izateko. Eta hortan gutxinaka, fanaz bebai beste arlo batzuetan ikusten ze lan aldauen adimen artifizialak lagundu, eta gutxinaka, lanpostu eginkizu batutan bihurtu da, ez? Eta nire lan parte handisa hori da, ez? Ikusti adimen artifiziala ze lan aldan aterrizau, hori da importantiena, ez? Aterrizau, eta gainera, alik eta azkarren edo, egunerokotasunean. Definizio prozesuan dagoen zerbait da, eta bide bat ze formakuntza behar izan duzuzuk lanpostu horretarako. Ikusten dut hemen unibertsitate garaia pasatuta daukagula gehienok, adinagatik, baina dira norbaiten interesekoa balitz, eta talentua zere arituko gara aurrerago, baina ze formakuntza behar izan duzuzuk, nola formatu zara postu horretarako? Nire formakuntza administraziotik nator, eta marketingean zentratuta, eta nik uste dut ez da, hainbeste bai da formakuntza, baina asko da, zuk daukutzun ezagutzak arlo batian aplikatzia, adimen artifiziala. Eta orduan asko da,
hastia trasteatzen, teknologiakin hastia ikutzen, teknologia, hastia probatzen, hastia ikusten ze aukera da zen, ze, bueno, hordaz, modelo handixak, ChatGPT edo Gemini edo Claude bezalako modeluak, baina gero zidie sortzen, ez? Modelo batzuk espezifikoa dienak, gauza konkretu egokitzen duenak, eta igual zuen bakoitzan beharretara hobeto egokitzen dienak, ez? Eta horrekin fatia ikusten, nik uste dut, Alex esan da, ez? Error, tras error, osea, akatza, eta bueno, egisa da berriza dela, eta ondion, zein dan errentagarritasuna horri ateratzen gabitzena, zaila dela, ez? Baina, bueno, hori da... Prozesuan zaudete, hori da. Esan dezakegu Euskadik baduela, ez da, ekosistema sendo bat, zentro teknologiko, kluster eta berrikuntza politiken artean. Nola bideratu dezakegu hobeto, ez da, ekosistema hori adimen artifiziala, ez dakit, azkarrago barneratzeko edo azkarrago aplikatzeko, garatzeko? Elkarlanean jarraitzea, erabat ezinbestekoa, nik uste hemen ere horren eredua daukagula, eta gero, datuetatik hastea ere bai, ez? Nik uste dut dagoeneko elkarlan honek, eta aipatu dituzun agente guzti horiei esker ere bai, eta Fagor Arrasatek bezalako enpresek egiten dituzten aurrera pausei esker, dagoeneko baditugula datu konkretu batzuk, eta adibidez, lehengo astean baikek aurkezten zen gure adimen artifizialaren diagnostikoa, ez nola gaude Euskadin, eta hor ikusten da nola gure enpresen 17% dagoeneko barneratua dauzkan adimen artifizial prozesuak, batzuk akats hoiei esker nolabait ere ikasitakotik aterata, eta nik uste datu hori garrantzitsua dela, ze goruntz doa. Orduan, elkarlanak zentro teknologiko daukaten ezagutza aurreratua, enpresek daukaten erronkai aurre egiteko beharra, ez? Eta gero publikotikan ere bideratzen diren programa ezberdinen laguntzaz, nik uste dut horrela egin dezakegula aurrera, ez? Kasu horretan, orain Laster aterako da programa berri bat, datuen heldutasunaren nolabaiteko radiografia egiten dizun programa bat, ez? Nik uste hori dela ezinbesteko, azkenean adimen artifiziala aplikatzeko datua ondo gobernatua, jakitea ze datu sortzen ditugun, non dauden, nola dauden, zertarako erabili daitezken ezinbestekoa dela, ez? Eta hortik abiatuta egin behar degula aurrera lan hori, ez? Orduan, programa berri honekin nahi deguna da, enpresei hain zuzen ere lagundu argazki hori ateratzen, ez? ITU bera joatea bezala, eta ikustea zure kotxean momentu honetan nola dagon, momentu honetan zure erakundean datuak nola dauden ikusi, eta hortik abiatuz zure beharretara egokitzen diren urrengo pausoak zeintzu diren garbi izatea, ez? Eta horretarako gero, ze agente, ze hornitzaile eta ze kanpoko laguntzekin aliatu behartzen nolabait ere, non eskatu behar dituzu apoiak, baina jakinda ze behar konkretu dituzun eta hortik abiatuta. Nik uste dut, adibide batzuk ere baditugula hemen. Horri helduta, iruditzen zaizu esaldi honetan datuen kontua asko aterako dela, ze sarritan adimen artifizialaz termino orokorretan aritzen garenean, akaso ez du horrein beste entzuten datuen garrantzia, baina funtsean dagoen zerbait da, ez da oinarrian dagoen zerbait da, eta datuen inguruan eta datuen burujabetzak izan dezaken garrantziaren inguruan ere galdetu nahi nizun, Alex. Bai, azkenean hortik ikusten da baita ere ze etekin atea daiteken ekonomikoki inteligentzia artifizialari edo adimen artifizialari, ez? Hau da, datueri ze balio aterako diogun. Hor daude baita ere hainbat ekimen, ez da? Bai datarekin eta hori biligera baita ere datuen espazioak sortuz. Hor ikusten dena da datuei balorea ateratzeko eta burujabetasun horretan garrantzitsua izango dela baita ere sektoreak ondo identifikatzea. Hau da, ez da berdin, administrazio publiko bateko datuekin, hau da, espedienteekin, eta lan egiten duen adimen artifizial bat, edo epaitegiei lagunduko dien adimen artifizial bat, edo osakidetzari lagunduko dien adimen artifizial bat, edo hainbat desberdintasun daude, eta berak eskatzen du datuen sektorizazio bat. Hor dago lan handi bat sektorizazio horrekin eta negozioari txertatzeko.
Badaukagu guk erronka bat eta saldu da lehenago ere euskararekikoa. Hori nik uste dut euskaraz lan egiten dugun guztien erronka izango dela euskarako korpus horiek eta lantzea eta izatea, ze azkenean adimen artifizial hori nahi dugu euskaran izan. Eta hori izango da baita ere gure buru jabetza horren oinarrietako bat. Zergaitik da gure adimen artifiziala pixka bat ezberdina, euskaraz eskaini nahi dugulako eta gure nortasuna mantendu nahi dugulako. Orduan, niretzako zer dago, datua landu behar dira industria munduan. Industria 4.0 asko lagundu du industriako datuak eduki ditzagun, ezta? Industria 4.0 gabe ezingo bendu adimen artifizialera joan. Orduan, guzti horretan jarraitu behar dugu lan egiten, fokoa jarri zein den lortu nahi dugun emaitza, emaitzetan pentsatzen hasi behar gera, eta gero, nik uste guk orokorrean euskarari eman behar diogu bultzada bat, eta ditugun datu guzti horiek jarri munduetan adimen artifizialak euskaraz egin dezan. Burujabetzaren gai hau atera dizute Ales, eta holako parentesi moduko bat eginez eta aktualidadera jaitsiz, zer ikusirik izan dezaken, baina galdetu nahi dizun, astelehenean gertatu zena Amazon Web Servicesen eroriko horrekin, hau da, odeiko azpiegituren plataformarik handiena da, eta hau erortzean, zerbitzu asko bertan bera gelditu ziren, badakizue txartelarekin ezin ordaindu, Laureja de Van Goghen sarrerak erosi nahi dituzte milaka lagun zain eta beste gauza asko, ez da? Datuak gordetzeko ere tokia ere bada, noski, eta horrek adimen artifizialari ere eragingo ziola pentsatzen dut. Zer iradokitzen dizuzuri gertatutako horrek, ze kanpotik ikusita behintzat, nolabaiteko dependentzia, ahultasun edo oskortasun bat ere uzten du hor agerian, ez da? Beste berri batek gehiago eskatu nituen oindala aste bete edo horrela, eta esaten zuen, Estatu Batuetako armadak ezin duela Microsoftetik irten. Nork agintzen du Estatu Batuetako armadan? Hori ari gera burujabetzaz hitz egiten. Azkenean, Microsoftek agintzen du Estatu Batuetako armadan. Frantzian Microsofteri galdetu zioten, senatuan uste zela, azkenean, epain bat balego, Frantzia eta Microsoften artean nun erabakiko zen. Eta ez dakit Virginian edo Seattleen edo nuntzen nungo epaileak erabakiko zuen guzti horren inguruan. Hori da burujabetza. Beste kontu bada, zure zerbitzu digitalak nola eta nun jartzen dituzun. Nire ustez, erakunde bezala edo enpresa bezala eta kontu eduki behar dezuna da zure arrautza guztiak zestu bertan ez jartzen. Eduki behar dituzu aukerak, eduki behar dituzu mugitzeko gaitasuna. Eta kontu izan dena erortzen, zerbait eroitzen baina erori dela zerbait, dena ez dedila erori. Dena eroitzen den egunean, benetan PIB-ak egingo du bera, dena erortzen da. Pixka bat, monstru haundi hauetatik, pixkat disponibaldetik kontu izan behar da, dena erortzen da. Erortzen baldin zerbait erori dira, ez dela dena erori. Eta gero baita ere, esaten dena, Estatu Batuetako armada ezin baldin atera Microsoftetik, pentsa beste txiki bat, ez da? Nora aterako gana ez ni. Orduan, bai importantea dela aukerak eukitzea, eta aukera horiek beti, geure erabaki estrategikoetan aukera horiekiko lan egitea. Orduan, zaila da. Balientea behar da askotan mundu hortatik ateatzeko, baina behintzat pentsatuta auki behar genuke. Nik ez dut esaten egin behar dezunik. Askotan aurrekontua izaten da, kontu asko nazten dira, baina hori da burujabetza. Burujabetzak dauzka hiru lau atal. Eta lehenengoa da datuak nun dauden. Eta horrei gara hitz egiten fiskalitatea, zaigera lurraldetasunaz hitz egiten, datuek lortu esaketena, nun egiten den, ekonomia hori nun sortzen den. Nahiko txukun gaude Europan, Europan egiten delako. Bigarrengoak esan nahi du, nor da jabea. Nor da baliabideoien jabea. Hirugarrena da, nork manejatzen ditu datu horiek, nork operatzen du, zein da bildatu horiek zaintzen. Eta laugarrengoa teknologiekin, teknologi horiek dira zure aurrera pausak blokeatuko dituztenak edo ez.
Orduan, guzti horietan, joan zaitezke, zeure datuak edo zeure enpresa kokatzen. Gure aldetik, behintzat, adi bezala, nahi gara laugarrengo estadio horretan kokatu, ez, hau da. Hori da gure apustua, ze erronka guzti hori aurregin nahi diegu. Hemen aipu batzu dauzkat apuntatuta, interesgarriak iruditzen zaizkidanak, eta mamia daukatenak ere eztabaidarako, eta batek, horietako aipu batek, dio, kontua ez da makinak humanizatzea, gu ez deshumanizatzea baizik. Tira, honi lotuta, ekarri nahiko nuke, pertsonak ekarri nahiko nituzke solasaldiaren erdigunera, eta ziur, askotan entzun duzuen kontua dela, hor bueltaka dabilelako gizartean, adimen artifizialak, gure lana kenduko digu. Adimen artifizialak lanpostuak suntsitu egingo ditu, ez? Hau, bada, adimen artifiziali lotuta, gizartean, lan merkatuan dabilen kezka edo errezeloetako bat. Honi lotuta, nola bermatu adimen artifizialaren garapena Euskadin lanpostuen sorreran islatuko dela, eta sortuko dituela benetan aukerak talentuarentzat, Amaia? Nik uste dut hori da gauza bat ezin dara bermatu. Nik uste dut ezin dugula bermatu, ez dau bide bat, ez dau danain berrixa da, ezin dugula bermatu sortuko danik. Gure aukera zein da, nik uste dut adimen artifiziala dala gauza bat mundu danian, kompetitibidadiakin gabitzen nian, lehiakortasunakin gabitzen nian berbaitzen, integro bioen elementu bat, eta integratzen dugun einean, eta gure errekurtsoak hobetzen dugun einean, errekurtso gehiago lortzeko aukera daukogun einean, kompetitiboak izen da, mantentzeko edo inkluso beste modelo batutara faten bagara, lanal sortzeko aukeria halko dugula izan, ez? Baina bermatzeko aukera formula magikoik nik uste dut ez dauela, eta ezin da, nik uste dut fatia integratzen eta eguneroko erabaki horreitan, bai eukitza, ez? Ez eukitza epe motzerako bizino bat, ez? Gaur optimizatzen dut prozesu bat, errekurtsoak pertsonak ordesten ditut, eta automatikoan itzen da. Ikustia, horrei bez, ezagutza hori, pertsona horri daukien ezagutza, balio bat aldotzagun atera, ez? Eta gero, formakuntzan bitartez, lortzen dugun, pertsona horreik be, fatia aurrera, ez? Eta beste eginkizun batutara fatia, evoluzionatzia. Eli, zesango zenuke gai honen inguruan? Nik nola baiken diagnostikoa fresko daukagun, hor bai datu interesgarri batzu daude, ez? 9.500 profesional sektore honetan, 125ko hazkundea, eta adimen artifiziala barneratu duten enpresen fakturazioak ere goraka egin du, ez? Hori jasota dago diagnostiko horretan, eta nik uste hori talentu gabe ezin dela ulertu. Orduan, eraldaketa batek beti ekartzen ditu irabaziak eta galerak. Eta hoien artean, lanpostu motak, baino lanpostu aukera berriak ere sor daitezke, edo nik uste motzera bentzat ematen dula aukera, edo zeinentzat, zelen aipatu dugu, adimen artifiziala ez da berria. Baino deep learning, machine learning eta horrelako kontuetan aritzeko, datu zientifikoa izatea ezin bestekoa da, ingeniaria teknikoa ezagutza sakona behar da. Baino generatibak ekarri diguna da, edonork ardezakegula adimen artifiziala gure baitan, ez? Edornor hasi gaitezkela adimen artifizialarekin gure lana eraldatzen, eta horrek ematen dizkigu aukera asko ere bai, pertsona bakoitzak bere, noski, ausarta puntu bat ere behar da, ez? Espalin badezu ezagutzen dezunetikan atera nahi eta beldurrarekin basabiltza adimen artifiziala probatu ezkero, nire lan azkarrago egingo dut eta lanik gabe gelituko naiz, oso normala da bildurroiek izatea, eta nik uste honen atzean garbioki bardegula eraldaketa kultural bat dagoela oso sakonean, baina hori superatuta edo, nik uste danoi ekartzen dizkigula gure karrera profesionalari beste ikuspuntu bat emateko, ez? Aukera berriak, eta aukera berri horiek nik uste hemen Amaia daukagula, ez? Amaiaren lanpostu oraindik ez da ofizialki existitzen ere, eta ziurrenik berak aurretik egiten zituen eginkizunak egiten jarraituko dira enpresa barruan, norbaitek egin beharko ditu. Eta hor, saltza horretan gaude, oraindik nik uste incertidumbre puntu handi batekin,
baina ausartak izan ezkero aurrera goaz, eta gainera ez bakarri pertsona aldetik, ez? Adimen artifiziala barneratzen duten enpresek ere abantailak dituzte, eta errore horietatik azkarrago ikasten dute, aukera berriak sortzeko aukera daukate, fakturazio igotzen dute, horrek ematen di aukera, zirkulo hori berrelikatzeko, ez? Nik uste ikuspegi hori eukitzea gustatuko litzaidake, pixka positiboagoa eta ausartagoa. Sentsazioa ere, bada edozein moduz, salto horrek beldur puntu bat emanik ere, ezin dugula ezer egin. Alegia tren horretara igo behar dugula bai ala bai, atzean gelituko gara bestela. Bai, erabat, baina gertatzen dena da askotan, eta batez ere igual, enpresa handiek erresago daukatez, baina enpresa txikiek eta gure artean gehiengoak, askotan baliabide falta, ez jakintza falta, Alexek aipatzen zituen subiranotasunaren lau ardatzoiek guztiz garrantzitsuak, baina askotan ez gera konstiente erabakiak hartzen ditugunean, zerbitzua kontratatzen ditugunean, zer ari degeren kontratatzen, eta horrek ze impacto duen, ez? Horren ezinbestekoa da ere bai, erakundeetatikan, honek izan behar du goitik berako eta zeharkako aldaketa eta implikazioa. Amaia, ez dakit zure kasuan, euskal industria una preste ikusten duzun, salto haue emateko, eta ez bakarrik aspektu teknologiko edo logistiko batetik, hortik haratago ere bai. Nik uste dut ez dela pres kontua edo ez, nik uste dut saltua emunin bidala, eta gero administraziotik eta egia azpiegituraldetik baliabideak dabiziela jarten gainera, ez, gu animatzera salto hori itxera. Orduan, bai, nik uste dut prest ikusten dutela, eta kulturalki bai da aldaketa bat, lan itxeko modu berri bat alako, ez? Ondion gabitz pentsatzen, ze gure egunerokotasun nian aztertzen ze prozesu aldien automatizatu, optimizatu, aldien erun, baina honek dia azkenian, teknologia zaharretik pentsatuta dazen prozesuak, ez? Eta, helburua izango da ikustia, teknologia berri honekin, eta gainera oso askar aldatzen doian eta evoluzionatzen doian teknologia bada, gaur ezin dugunain urtebete barru posible izango da. Orduan, denbora osoan berpintzatzeko aukera emuten duzku, ez? Eta fateko jartzen martxan prozesu horreik beste modu batian. Orduan, nik uste dut martxan jartzea dela, eta fatia ikasten zeintzu dien ondo bakoitzai, ondo etorte jakuna, ez datuetan bezala, sektore bakoitzai, aplikazio batzuk ondo etorte jaku edo beste batzuk, eta ikastia hortik, ez? Eta gutxinaka fan integratzen egunerokotasunean. Argi dagoena ere bada, adimen artifizialaren garapen hori ezin dugula edozein preziotan egin, ingurugiroari, ingurumenari ere begiratu behar diogula, esan daiteke gaur egun egindakoaren prezio hori ordaintzen ari garela, ez? Larrialdi klimatikoa hortxe dago, efektuak gero eta agerikoagoak dira, ez da urteak joan, urteak etorri. Akaso kontu hontaz ez da gehiegi hitz egiten adimen artifiziala mahai gainean jartzen denean, baina adimen artifizialak badauka impactu bat, badauka eragin bat ingurugiroan, Ales? Pertsona gara, ez dakitoen gara 8.000 milioi lagun, ez? Horrek, nik uste munduan impacto gehiena pertsonak dauka. 8.000 milioi lagun gara eta horrek egiten du gure konsumak eta pixka bat, konputo beharrek argindarrak konsumitzen dute, egia da. Egia da baita ere, gaur egun, behintzat hemen gure inguruan egiten ari diren data center edo gehienek erabiltzen duten energia berriztagarria dela, eta gehienak goazela, gure kasuan, lotua, o fotovoltaika edo eoliko edo zerbait berriztagarria den iturri bateri, ezta? Horrek ematen bai digu, gure gauzak ondo egiten ari geran behar hori. Asko hitz egiten da baita ere ura erabiltzeaz. Adibidez, Bilbon ura asko daukagu, baina ez luke ukiko zentzurik ura erabiltzeak gauzak osteko, esan edete, zerbitzariak osteko, haizearekin bakarri nahikoa dugu. Eta nola gure giroa 20 gradutik gora gutxitan egoten da, urtearen zazoi gehienean haizea erabiliaz osten ditugu data centerak. Gaur egun datozten zerbitzari berriak, oraindik ere gutxiago behar dute energia hori, ze urarekin osten dira txipak, eta horrekin berarekin ere asko oztuko duke. Pentsa, orain dela 10 urte Jaurlaritzak zeukan data centerak,
erabiltzen zuen kilovatio bakoitzeko, hau da, zerbitzarietan erabiltzen zen kilovatio bakoitzeko, kasik 0,8, 0,9 behar zituen txip hori osteko. Urrengoetan ibiliko ditugunak, kasi 110 beharko dute osteko. Hau da, kasik 20 urtean 10 aldiz energia gutxiago behar dugu zerbitzari horiek osteko, lehen behar genduna baino. Egia da, zerbitzari gehiago ditugula, baina egia da baita ere, zerbitzari horiek gutxiago konsumitzen dutela, orduan. Beldurra handia sortzen ari da, baina altzairutegi batek, Gipuzkoan genituenak, 150 megabatioko potentzia zuen. Eta Gipuzkoan 4 genituen. Ja martxan ez daudenak. Datacentera handi batek behar ditu 150 megabatio. Gipuzkoan altzairutegi bat kendu eta datacentera bat jartzeak, izan daiteke ekonomiaren eraldaketa bat. Hitz egiten da guzti honetaz, baina jarri behar dira, azkenian ingenieriak etorri behar dira, eta egin behar ditugu numeroak zuzen, ezta? Eta nahita ez nahi ez, industria berri bat da, eta industria horrek egin behar ditu gauzak ondo eta txukun, eta energia ezkenduaz. Egia da baita ere, datacenterrak aigerala, hiri handien inguruan sortzen, eta hiri handia dauzkate baita ere, erronka handiak jasangarritasunaren inguruan. Hor daukagu kotxe elektrikoa, hor daukagu deskarbonizazioa, guzti horre eskatzen du baita ere, hiri handi hauetan, gero eta argindar behar handiagoa dukitza, eta pixka bat hor, kompetentzia bat sortzen ari dela, eraikin hauekiko, ez? Baina, nik ez dut uste energia denik gaur egun arazorik handiena datacenterrentzako. Bai da arazoa, gaur egun nola daukagun sarea, azkenengo urteetan, berbada inbertzioak ez direlako izan behar ziren bezain handiak, ez? Baina, ez. Aritu gara industrian adimen artifizialaren aplikazioaz, baina jakin nahiko genuke ere bai, ze aukera ematen dituen adimen artifizialak zerbitzu publikoetan, ez? Osasuna dela, hezkuntza dela, administrazioan, Eli? Bai, hor, efizientzia aldetik, noski, baina gero hor momentu honetan kasu konkretu bat aipatzeagatik, ez? Adibidez, Europatik etorri zaigu osasun data espazioaren sortzeko beharra, ez? Lege bat dago eta horrek esan nahi du osasun datuak nolabait ere federatu behar direla eta disponible jarri behar direla bai erabilpen lehen mailako erabilpenerako, baina baita 3. mailako erabilpenerako ere, ez? Orduan hor erronka batzuk ere emanak datoz beste sektore batzuetan. Eta horretarako kasu horietan adimen artifiziala ezinbesteko izango zaigu ere, behar bezala aplikatzen leheno Alexek aipatzen zuen, sektorizazio horretatik abiatuz, sektore horretako beharrak ondo atenditu, ondo ordenatu, eta gero datu horiek disponible jarri gizartera, beste enpresetara eta ekosistemara orokorrean, ez? Orduan ikuste dut, sektore guztiek ari direla norabait ere beraien ibilbidea definitzen adimen artifiziala modu batean edo bestean txertatzeko. Bai, emana datorrelako eta horrela izan behar duelako, osasunaren kasuan bezala, baina beste kasu batzuetan ere, antzeko administrazioan ere, ez da industria departamentuaren ardura, baina industria departamentutik ere kolaborazionari gara, gobernantzako departamentuarekin administrazioa ere, nolabait ere, berritzeko, eguneratzeko eta adimen artifizialaren adopzio horretan azeleratzeko, ez? Orduan ikuste dut, erronka sektore guztietan dagoela momentu honetan. Europa aipatu duzu eta Europak ere bide ematen digu urrengo gai potolora edo urrengo ardatzera salto egiteko. Tira, edozein erraminta boteretsu bezala, adimen artifizialak ere, erronka garrantzitsua dakartza berarekin, esan dugu dagoeneko, teknologikoak bai, noski, baina baita etikoak edo sozialak ere. Eta gaur, argi hitz egitea tokatzen zaigu, ez da zer ari zaigu bidea oztopatzen eta nola gainditu ditzakegu oztopo horiek. Horri lotuta, zeintzuk esango zenukete direla gaur-gaurkoz gure oztopo nagusiak? Amaia? Bai, nik uste dut gure kasuan oin gabitzen proiektuetan, bi oztopo gabitzela aurkitzen, bat da datua,
datua hor daukogu, baina igual ez dau bihar dugun moduan, ez dau gordeta, ez dau relazionauta beste elementu batzukin, datua estanko bezala dau, siloetan, sortu dan eta erabiltzeko pentsauta dauen erramientan edo alda egon, baina ez dau pentsauta prozesu bat bezala ulertzeko datua. Eta bestia da ezagutza, azkenian gauza asko okurrirute jaku, ikusten dugu eta irakurtzen dugu martxan aldiela jarri, baina benetan martxan jartzeko ezagutza batzuk biherdie, igual gaur egun internuki enpresan ez ditugunak, eta hor, azkenian zentro teknologiko edo unibertsitateen bitartez lortzen dugu bideratzia, eta gutxinaka integratu, baina horrek izango ziren bi oztopoako inbertan gabitzenak aurkitzen. Ez da inbeste teknologikoa, baizik eta barruko antolakuntzai dagokizunak. Ales, nola ikusten duzu oztopoen gai hau? Nik ikusten detena da, berria da, eta askotan gure enpresetan ohituta gaude mejora kontinua edo ze honetan, zikloak egin. Baina kasu honetan, adimen artifiziala txertatzea nire uste ez da ziklo, mejora kontinuako zikloetan sartzen. Hor akatzak egiten ditugu, eta ez dugu nahi bezain askar egiten, eta akatz asko egiten ditugu. Nire uste hone beste enfoke bat behar du. Eta hau da, eraldaketa digitalean erabiltzen dena, ez? Izan behartzera pixkat disruptibo. Zure enpresari jarri behar diozu helburu bat, konkretua, eta lortu behar duzu. Hori martxan jartzen dezunean hasiko zera berriro ere mejora kontinuako ziklo hauek martxan jartzen ez. Baina gaude teknologia berri batean eta ez dakigu eta honek guztiz aldatzen ditu gaur eguneko enpresetako paradigmak. Eta horrei helburu konkretu bat jartzen ez baldin mazaio. Oda ez da adimen artifiziala egingo, ez jakin horrela noa, hori nahi dut. Etekin txiki hori lortu nahi dut. Orduan, guzti horretan, asmatu behar dugu jartzen, enpresa bateko departamentu txiki batean, edo lenguan esaten zidaten, hemen Espainiako komunitatea nahiko gustora dagoela, lortu duelako impacto ambientaleko espedienteak, berrikuntza, adimen artifizialen bitartez, ez dakit, eguneko, uste, 2 urtetik, 15 egunera jaitsi dituela espediente horien kudeaketa, ez da. Baina jarri behar duzu, helburu konkretu bat, eta gero horrekin ikasi, eta joan, erakunde edo instituzio guzti horretara. Baina horretarako potentziala ere zein den argi auki behar da, edo jakin behar da. Ez dakit. Eta etengabeko aldaketan eta hobekuntzan. Hori jarraitu behar duzu, beti jarraitu behar duzu zure kosteak bermatzen, zure sare komertziala hobetzen, eta baina adimen artifiziala ez da hortik. Ez da hortik, egin behar duzu zerbait konkretua, lortu behar dituzu emaitza konkretu batzuk, ikasi behar duzu. Zure muskuloarekin eta zure negozioarekin proba justuak. Ez dakit, hori badabil, hori hobetu behar duzu, baina kasu honetan gabit teknologia txertatzen, eta hor egin behar dena da talde berriak sortu, ikusi nun egin daiteken, eta ikasi. Eta pixka bat, bi modalidade izaten da, ninjak eta samuraiak, eta pixka beste batek zure erakundea jakeatu behar duzu, olako hitzak erabiltzen ditugu honetan ibili geranak. Horrekin, bai, aurrera? Bai, gure kasuan adibidez, gabitz, saiatzen, bideratzen mezu bat gure gabitzenekin, piloto txikisekin eta holan, saiatzia planteatzen dana, adimen artifiziala lehenengo, ez? Osea, dozer gauza berrixa planteatzen dozula, zure dozein erronka berri zure lanean. Integratu ja, hasieratik. Hasierako lehenengo planteamentua saiatu bitzen adimen artifizialatik hurbilduz, erronka horretara. Eta, ezin badozu, beti geratuko jatzun modu tradizionala, oinartekua, igual teknologia ez dau puntu horretan, edo datuak ez da zolan, edo ez daukogu ezagutza, edo proiektu oso handixa da. Baina bintzat hurbilpen batez, eta pertsonaia fatia integratzen, adimen artifiziala, ez? Euren egunerokotasunean eta izatia, euren
lehenengo pausua modu horretan, teknologia eta lan itxeko modu horretatik. Biok aipatzen duzuen horretatik, ere ondorio bat ateratzen dugu, eta da, oztopo handietako bat gehiago dela, iaia kulturala, gure pentsamolde hori aldatzea, eta hori ez da egun batetik bestera egiten, hori kostatu egiten da, ez da, eta pedagogia asko ere eskatzen du. Eta erabiltzen dugu lengoaia. Askotan, oso hitz teknikoekin hurbiltzen baldin bagera, batez ere enpresa txikietara galdu egiten zaizkigu, eta ez dute ulertzen, eta nik uste negozioaren ikuspegitik sartzen garenean, eta zuk erakusten baldin badiozu agente bat fakturazioan lagunduko dizuna, berehala ikusten du inpaktoa, eta atzetik zer daukan, gero ulertuko du, edo gero jarriko da hortan pentsatzen edo identifikatuko du ze baliabide behar ditun horretarako, ez? Baina hurbilpen horretan, nik uste dut ariketa bat ere egin behar degula beste lengoaia batetik hurbiltzeko, erresago uler gaitzaten, eta nik uste dut negozioari zuzenean inpaktatzen dioten adibideekin hurbiltzea oso lagungarria izan daitekela. Hori, gai interesgarria da eta gai handia da, ez? Nola inplikatu dezakegun gizartea eztabaida honetan, ez? Urruneko kontu bat bezala edo inposaturiko kontu bat bezala ikusi ez dezaten. Etxean daukagu denok, ez dakit. Piskat inposatua izan da. Piskat inposatu izan da. Bentsat azelerazioa, baino. Bai, etxean, norberak bere bizitzan ikusten du gaur egun. Denok, nik uste denok probatu dugula, denok erabiltzen dugula, ez? Gero hori nola kudeatuko dugun da hor dago erronka, baino, eta guzti hori ikusitan nola ez dugu nola ez gera saiatuko teknologia gure prozesuetan eta sartzen, ezinbestekoa da. Noski, esorasaldi honetatik atera nahi dugu itxaropen puntu batekin, modu baikorrean begiratu nahi diogu noski etorkizunari, baina beste aldea ere badauka, eta ezin dugu aipatu gabe utzi. Ez dakit zuek ze arrisku etiko edo sozial ikusten duzuen adimen artifizialaren garapenean Euskadin. Ze arrisku ikusten dizkiozue? Bueno, baditu, horregatikan ere, ari gara adimen artifizial etiko baten fokoa jartzen, ez? Eta horre daukagu adimen artifizialeko reglamentua Europati datorrena, hortara laguntzen... Eta nahiko argia da, Europati datorren araudi hori, karo, hemen ere... Horre ere... Txat-GPT galduko dugu, bai. Zerbait erantzuko dugu, seguro. Kontua da, sensazio daukagula, adimen artifizialaren garapena araudiaren aurretik doala, eta beti araudia atzetik doala, ez marko bat ezarri nahian. Egun dagoen araudi hori nahikoa argia ikusten duzue, nahiko eraginkorra? Bueno, beti paperetik errealitatera pasatzea lana da, eta gainera kasu honetan sanzio ekonomikoak ekarriko ditu, eta ez dago horizonte hori ez dago hain urruti, baina ez da, nik ulertzen dut, segun ze erakundetan ez dala erraxa ulertzen eta implementatzen, horregatikan ere baditugu normatibak, antolatzen dira sentsibilizazio tailerrak, kapazitazioa hor badaukagu enpresa digitala edo baik bezalako erakundeak lanketa hori egin nahian, ez? Baina berriro noa atzera, datuaren gobernantzatik hasten ez balin bagera, gure datua ez balin badegu antolatzen eta ez badegu hor potentziala ikusten, nola arduratuko gera lege batetaz, ez? Orduan, hor gabiltza ez da erresa, baina egin beharrekoa bai da. Etikari lotuta, ez da gai horri lotuta. Nola kudeatzen dute enpresek, zure kasuan Amaia Fagorrek, etika eta gardentasuna adimen artifiziala negozioetan aplikatzea, ez da? Ez dakit protokolo argiak dauzkazuen, marko zehatz bat dagoen, horretan ere bai ari zareten probakatz prozesu horretan. Bai, oingo ez da gauza bat ez dauena, badakigu hor dagoela harria, badakigu tokatuko jakula aplikatzea, baina oingo ez da gure arduretariko bat, gainera prozesu internuetan gabitze, barne prozesuetan gabitze integratzen, ez hainbeste kanpora begira, eta orduan, hor ez dauko hainbesteko impactua, alto riesgo eta horreitako balorazioetan. Orduan, oingoz badakigu hor dauela eta badakigu zertifikatzea
hauren bat be badabitzera pentsatzen ateratzia, bezeruekiko gure kasuan automobileko OE mandixak eta holan, igual, alda izan zegoze planteau biko buena, eta orduan ja komertzialki jotzen baduzku, ja impactu handixago halko dauki, baina oin bertan ez da gauza bat ardura handixak gabitzena moten. Bate pentsatu dezake, ez dakit, proba eta error eta akats prozesu horretan gaudela, bermatu ote daiteken erabilera etiko bat hain delikatuak diren alor batzuetan. Osasuna, hezkuntza, gai delikatuak dira. Oso delikatuak eta hor datuen anonimizazioak eta hor faktore batzuk oso ondo landu behar dira, baina kulturalki ere lanketa bat egin behar dugu, ez? Gaur egun geroz eta gehiagotan entzuten dugu gazteek ChatGPT psikologo moduan erabiltzen dutela, ez? Eta kontatzen dizkiotela beraien, intimitateak, ez dakit agian hemengo norbaitek ere probatu du zentzu horretan, baina ez gera konstiente, orduan ez jakintasun horretatikan ere gero enpresa mundura goazenean hori isladatzea zaila egiten zego. Gure datuekin horrela jokatzen balin badegu, erakundeko datuekin askotan, igual ez diegu ardura berdina emango. Horregatik nik uste oso garrantzitsua dela enpresa barruetan adimen artifizialaren lidergoa goitik etortzea. Da transbertsala, baino goitik bera etortzea ezinbestekoa da. Horretarako zuzendaritza taldeek edo barne impultsoa bere gain daukaten pertsonek oso garbi euki behar dute horrelako faktoren sentsibilizazioa ere egitea ezinbestekoa dela barruko lagileen artean. Badakit bere garaian hasi zirela dekalogoak egiten, lehenengo debekuak, ezin da ezer erabili, blokeatzen ditugu horrelako sistema, gero dekalogo bat sortzen dugu, zer egin daiteken eta nola, eta horrek jarraitu behar du bere ibilbidea horrelako gaiak ikutuz ere bai. Argi dago, adimen artifizialaren gainean bakoitza bere iritzia izan dezakela, bere ikuspuntua, segun eta zea horretatik datorren, baina nik uste argi dagoela, eta hor denok bat egingo dugu, adimen artifizialean inork ezin duela bakarrik aurrera egin, ez? Arrakastaren gakoa dagoela administrazioaren, enpresaren eta zentro teknologikoen benetako elkarlanean, ez da? Galdera da, ari gara denok norabide berdinean arraun egiten edo bakoitza bere ontzian doa, ez? Zuen ikuspuntuak ezagutu nahi du zentzu honetan, zuek nahikoa bide, elkarlanerako bide ikusten dituzue, bide efektibo zentro teknologiko, enpresa eta administrazioen artean, nola ikusten duzue transversaltasun hori eta simbiosi hori? Ondo esplikatzen naiz. Nire ustez, adimen artifiziala daukana da tamainu arazo bat. Ezin daitezke, milioiko inbertzio horiek edo ortoden plataforma horiek eta ezin ditugu Euskal Herrian 10 eduki. Ez behintzat, amendik bultzatutakoak. Gustua zentratu egin beharko da. Eta beharrezkoa izango dira, plataforma batzuk eta ezagutza bat teknologiaren inguruan mankomuna dena. 3 milioi biztanleko lurralde batean ezin ditugu horrelako 10 ekimen eutzi. Eta hor badago behar bat mankomunean lan egitekoa eta pixka bat bai unibertsitatea, zentro teknologikoak eta industriaren mundua hor lan egiteko leku amankomun batzuk bilatzekoa. Eta hor baiken aldetik daude lanean, guztiak pixka bat zentzu horretan joateko. Baina bestaldetik sektorizazioa dago eta hori vertikala da. Eta vertikaltasun horretan, vertikala jarraitu behar dute lanean, ez? Eta gure lurraldean nire ikuspegitik, ez dakit, azkenengo 10-15 urtetan, hor gabiltz barri ziru eta dauzkago gure ekonomian estrategikoak diren sektoreak, nik uste, horietan jarri beharko dukela, foko nagusia, vertikaltasun horiek bilatzeko, ez? Eta lan amankomun horiek egiteko. Ezagutza honek, gero eta kompleksuagoa diran teknologietan, gero eta teknologia kapak finagoa dira, eta ezagutza kapa horietan espezializatuago dira. Azkena mundua espezializazio batera doa, eta espezialistak euki ditzazkegu, baina ez ditzazkegu euki enpresa bakoitzean asko, orduan. Guzti horretan joan behar gera, pixka bat, eraginkorrak izango diran, erramienta bilatzen, lurralde bezala nahi ditugun emaitzak lortzeko. Eli? Amankomunean joatea ezinbestekoa ikusten dut.
erronka oso handia da, volumen handikoa, eta Euskal Herri bezala, Euskadi mailan txikiak gera. Orduan, ez baldin bagera elkartzen eta foko berdinean, elkarlanean aritzen, oso zaila izango zaigu, baliabidetara iristea, oso zaila izango zaigu, gure konputazio beharrak izatea, gure almazenaje beharrak izatea, gure modeloak entrenatzeko aukerak izatea, gure enpresek beraien adimen artifizialeko erronkei aurre egitea. Orduan uste, elkarlan hori sustatzea dela bide bakarra. Eta estrategia hori gorpuzteko bidean, ez dakit ze maniobra margina daukan Euskadik bere politika propioak ezartzeko gai honetan? Bueno, industri planak, tresna bat jarri digu mahai gainean, eta da proiektu eraldatzaileak, eta proiektu eraldatzaile bat badugu, eta horretan lanean gabiltza proiektu eraldatzailearen baitan, nolabaiteko subiranotasun hori sortzen ideatzen, eta elkarlanean noski. Nola egin dezakegun bermatu gure datuak hemen daudela, hemengo fiskalitatean parte direla, eta gure enprese gobernatzen dituztela erabakiak hartzeko kontrol osoa bermatuz. Orduan, nik uste dut momentu honetan daukagun tresnarik garrantzitsuena edo eskuragarriena horixe izango dela. Eta honi lotuta, ez dakit gaur egun esan daiteken deialdi publikoa, direla diru laguntzak, direla programak, lerrokatuta dauden adimen artifiziala aplikatu nahi duten enpresen beharrekin, lehen esaten zenuen hemen pymeak, ez da enpresa txiki eta ertainak direla nagusi, asko dauzkagu hemen Euskadin, lerrokatuta daude haien beharrak eta deialdi publikoak? Hori, baietz esatea gustatuko litzaidak, nik horrela ikusten dut, aurrekontuekin gabiltza orain buru belarri, eta adimen artifizialaren portzentaia ia bere osotasunean doa. Ez bakarrik adimen artifiziala, zibersegurtasuna ere ezinbestekoa da, ze azkenean gure negoziak ez badira seguruak, ez dago ez adimen artifizialik, eta ez dago ezer, ez? Orduan nik uste bi ardatz horiek direla nagusi. Egia da gero iritsi behar garela batez ere txikietara. Txikiek ikusi behar gaituzte eta ikusi behar dituzte aukera hauek beraien esku daudela eta erabilgarri daudela eta nolabait ere tresna bezala hartu behar dituztela, ez? Erronka hori bada, nik uste badaudela erramintak, baina orain lana egiten jarraitu behar dugu zalantzari gabe. Ikusten dugu, lehen aipatu duten baken diagnostiko horretan, adierazleak oraka dijoaztela eta onak direla, baina oraindikan ibilbidea oso luzea da, ez? Orduan ikusten pausoz pauso, nahi gehiago gustatzen esatea pausoz pauso, ze pausoak izan daitezke txikiak, handiak edo delakoak, baina aurrera egitea horrekin, orduan, gure asmoa lehen aipatu dudan programa horrekin adibidez, ez? Goazen zure datuaren heldutasuna zein den jakitera, eta hortik hasiko gara, eta hori txikiei begira diseinatu berri dugun programa bada, ez? Eta hortik hasi nahi dugu bultzatzen, eta bestela ere bai, talentu aldetik, hor badaukagu enpresa digitalan oso arrakasta handia izan duen ikastaro bat, ez dakit ezagutzen duzuen, baina lidera laia edo deitzen da gazteleraz, eta horrek laguntzen du organizazio barruetan nola barneratu teknologia hau, nola identifikatu ze prozesu, nola hasi, nolabait ere business case edo kasu konkretu batetik, ez? Nola identifikatu kasua, nola probatu, nola esperimentatu, nola martxan jarri, eta hortik nik uste dut badela garaia ere bai, nolabait ere eta gure ardura ere bada business case hauetatikan salto egitea, ez? Pasatzea pixka produkziora eta industrializaziora. Salto hori ere eman beharra daukagu. Gertatzen dena da, ez gabiltzala abiadura berdinetan, orduan txikiei lagundu behar diegu gobernantza horietan, eta ja, martxan daudenei lagundu behar diegu eskalatzen. Eta eskalatzea ere erronka garrantzitsua da, eta hortan ere laguntzen gabiltza.
Oso interesgarria da, eta egia esan denbora ziztu bizian ari zaigu joaten, honekin orduak eta orduak bete daitezke adimen artifizialaren kontura, baina ohikoa dugu, etekin ekimen honen solasaldietan mikrofonoa publikora ere zabaltzea, akaso intereseko den konturen bat bazter batean utzi dugulako, edo xehetasun gehiago nahi duelako baten batek. Ez dakit norbaitek galderarik egin nahi ote duen, solaskidei orokorrean, solaskideren bati zehazki, nahi izan ez gero, eskua jaso eta mikrofonoa hurbilduko dizuegu, bai? Mikrofonoa iristen zaigun? Mikrofonorik, eskuko mikrofonorik, bai? Bai, hementxe. Bueno, egunon, eta eskarrik asko eman diguzuen hitzaldiagatik. Aipatu da, herri bezala ezingo ditugula, adibidez, adimen artifizialeko 10 erraminta eduki. Nere galdera da, bat baldin bat daukagu ere, zer eskainiko digu, oze uste duzue eskaini behar ligukela ezberdina, dipsikek, hau da, mentalidade amerikano edo mentalidade asiatik dator mentalidade batek eskaini behar ez ligukena. Hau da, jakina da, elikatu egin behar ditugula, hizkuntza txukun batean erantzuteko, baina hizkuntzatik haratago ze ezberdintasun gehiago eman beharko liguke. Horrelako erramienta batek inbertsioak merezi ahal izateko. Eta ez naiz ekonomiaz bakarrikari, izaeraz baizik. Alex, erantzun nahi duzu? Bueno, zer eman digu esan dut, ez? Azkenean gure, ez dakit, obligazioa den, edo bintzat nik ala sentitzen dut, ez? Badaukagu, kultura bat eta izateko modu bat, defendatu behar duguna, eta hori guk egin behar dugu, ez du beste inork egingo. Baina horrek ez dauka ekonomiarekin eta zeikusiri, baizik eta nortasun batekin. Zer eskaini dezakegu? Pixka bat fijatzen baldin bagera, nola datuzten modelo guzti hauek danak ikusiko dugu, ondo daudela, eragiten digutela gaur egun, erantzun dit, ondo erantzun dit, ez? Baina ez dela hain komplejoa ere, zure enpresan txertatzea. Eta kostoetan ere, gaur egun Amazon edo Microsoft bezalako enpresa bateri zure digitalizazioko erramientak eta guztia ematea azkenean garesti ateratzen dena. Eta garesti naiz eurotan edo dolarretan. Merkeago eta zuk behar desunareko egin ez daitekela. Klauso eranoaz aritzen geranean, esaten duguna da, enpresa batentzako infrastruktura digital merkeena bere etxean daukana da. Eta hori horrela da. Behar bada komplejua da monteatzea, behar bada pixka bat atzetik joan azten zaitu, bestak aurretik doazelako, baina merkeena hori da. Zeure etxean dauzkazun zerbitzariak, zatik, hoiek edo zein urtetan ona izan edo txarra izan, horrekiko dituzu lanean. Cloud munduan txertatzen baldin bagera, zure enpresaren ekonomia fijo aukiko dezu. Ezingo zera bera jatxi, eta behar bada izan daiteke egunen batean, zure enpresaren arriskuetako handienetako bat zer erabiltzen ari zeran. Gure enpresei eskaini behar dioguna da ez, gertukotasunetik infrastrukturak eskaini behar dizkiogu. Infrastruktura horiek balio behar dute, urrengo urtetan eukiko dituzten beharri erantzuteko da, konputazio arrunta eta konputazio, gaur egun adimen artifizialeko behar dena. Hori ez baldin baduguz eskaintzen, behintzat Europatik eta gertutasunetik ere, gure enpresak eukiko duten alternatiba bakarra izango da hipereskalara betak batea. Eta horrek egingo duena da, zure enpresaren etorkizuneko erabakietan, ez dela bera gai izango, Ameriketako armada bezala. Zein eskaini dezake, aukera. Aukeraik ez daukazunean, besten eskuz daude. Beste galderarik, norbaitek zerbait planteatu nahi du? Ez dago beste galderarik, nik bai galdera orokorra bota nahiko nuke, biribiltzeko eta amaitu baino lehen. Eta galdera hau aurreko solasaldietan ere bota dugu, ez? Etorkizunera begira jartzen gaitu, gaia edozein izan da ere. Eta da nola ikusten duzuen Euskadi 10 urte barru, egia da 10 asko dela, ez? Bizkortasuna ikusirik. Nola ikusten duzuen edo bestela galdera laburbilduta baikor ote zareten
Hemendik lasai atera gaitezen denok. Hola, erronda azkartxo bat, Eli. Bai, a ber, kompromeso handia. Nik uste dut, elkarlanean, lehen osan dut, elkarlanean jarraitzen baldin badegu, eta arduratsu jokatzen baldin badegu, posizio egoki batean egongo garela, ez? Azkenean arduratsu da hemen aipatu ditugun pintzelada eta azkar pasatu gera, baina azpian erabaki txiki asko dago, momentu honetan kontziente ez garenak, eta mahai gainean jarri behar direnak, benetan, guk izan dezagun gure datuen gaineko kontrola. Eta guk erabaki dezagun datu horiekin zer egin nahi dugun, ze etekin atera nahi diegun, eta hortik, datorren guztia. Ez dakit, nik ikasketak amaitu nintzen, 80. urtean, 125 langabezia zegoen. Ez genekien dena erortzen ari zen, nik uste dut erronken aurrean berrasmatu behar zera, etorri ziren kalitatekoak, berrikuntza etorri zen, gaur egun digitalizazioa dator, beti erronkak dira, erronkai aurregen bere. Ez diogu beldurrik euki erronkai oain arte, gaur ez da eguna izango beldurra ez hasi behar geranik. Kontua da erronka hor dagoela eta pausak eman behar direla eta egingo dugula. Beldurra, nik ez dut Euskadirekiko beldur berezirik gai honetan. Bai behar bada, beste eremu batzuetarako, hitz egin dugu pixka bat adimen artifizialak zer ekarri dezakeen edo datuak non ibiliko diran. Benetan teknologia honek sortuko duen balioa sortzen du, nola banatuko dan. Azkenean, balioa sortzen danean ekonomian, importantea da balio erainzten dugun edo gehitzen dugun balio hori, nola banatzen dan hiritarren artean, guk gure impostuak ordaintzen ditugu, eta hori banatzen da, kasu honetan guzti hori nola bueltatuko da ekonomiara, zurgatuko digute edo gure gizartean onerako izango da. Bueno, nik erronkei aurre egin behar zaio, nik uste horre ditugu esaten dut, kalitatea berrikuntza beti ongera hor, internalizazioa egin diogu aurre erronka ezberdinari, honiari ere egingo diogu. Erronka global guzti horietan, horra idia hainbat eta hainbat jende gu baino, ingeniari batzuk baino, ez dakit, buru argiagoak. Tira, galdera asko eta kaso ausardia eskatzen duen puntu batean gaude, ez da hori esan daiteke. Amaia, galdera orokor honi eta izteko erantzunez? Bai, nik uste dute zaila dela, etorkizunera begiratzea, ze oso askar aldatzen doian teknologia bada, eta laburraldi geratu edo zein estenario, ez da gaina, irakurtzen dozu eta edo zein distopikuak urteten die, eta hori, beldurrakin ezin gara manejau, ez? Eta, erronka bat bezala hartu, eta danok gure aldetik jarri, eitzen dugun erabaki txiki horrei danetan, eta bakoitzak aldogunian aportau, aportazio moduan jartzia, ez? Eta ez beldur edo modu horretatik. Tira, gaurko solasaldian adimen artifizialaz, inteligentzia artifizialaz aritu gara, benetan inteligente izango dena, hemendik aurrera egingo dugun hori izango da, elkarlanean hori bai, Euskadiren adimen artifizialaren etorkizuna, ez du Silicon Valleyko algoritmo batek erabakiko edo espero dugu behintzat, baizik eta talentuak, elkarlanak eta noski, herri honek erakutsi duen espiritu berritzaileak, zerbait erakutsi badu herri honek. Kontra egingo dizut. Kontra egin dugu, aber bota. Algoritmoak ez dira Silicon Valleyrenak, algoritmoak unibertsalak dira. Hori, akademian dago, algoritmoa daude gure unibertsitateetan. Nola horiek gure ekonomia ekartzen ditugun dago erronka. Silicon Valleyek egiten duena bere ganatzen ditu eta eskaintzen dizkigu. Hori da erronka, algoritmoa unibertsala dira. Saiatu gaitezen beraz, gure etorkizuna, hementxe adimen artifizialaren etorkizuna, hementxe errotzen, ez da? Eta, esaten genuen, herri honek espiritu berritzaile eduki badaukala, beti erakutsi duela bere historian eta hala izango da, erronka handia da, beraz, maukak bildu eta lanera esango dugu, ezta? Tira, eskerrik asko, hiru solaskidei oso interesgarria izan da, gako interesgarria garrantzitsuak eman dizkiguzue, espero dugu zuen interesekoa ere izan dela, hoxe dugu etekin ekimenaren azkeneko solasaldia eta
datorren urtean ikusiko dugu edozein moduz, jakin dezazuen orain mokadutxo bat hartzeko, koktel bat daukazuela, bertan jarraitu dezakegu gaiaren inguruan hizketan, abagune polita da. Eta beraz esandakoa, eskerrik asko denoi etortzeagatik eta egun ona izan. Eskerrik asko.